Ongi etorri, EH Bilduko jarraitzaile eta kide guztiok Lazkaoko gaubela honetara. Eskerrik asko, zuen txalo zaparradagatik. Eta orain, zaudete isilik pixka batean, guk joko dizugu txalo zuei eta zuek ere guk aina lan egin baitu zue kanpaina honetan zehar. Bezala, guk jarraitzen dugu, ama, bete behar ez dugunik ez esaten. Hori zen zure agindua orain dela 4 urte honetan sartu nintzenean, etzak agindu, bete behar ezteanik, eta oraindik horretan jarraitzen dugu. Maite duzuen Lazkao egingo dugu, elkar zainduko duen komunitate bateko kide izatea merezi duzuelako, zuek guztiok, natur baliabiderik xautuko ez duen herri batean bizi izatea merezi duzuelako, jarduera ekonomikoa bertakoak ondo bizitzera bideratuko den jarduera ekonomiko bat izango delako, eta ez beste inor kanpoko zera bat agente batzuk aberastekoa, baizik eta bertako jendea duintasunez eta prekaritaterik gabe lan eta bizi ahal izateko baldintzak eskainiko dituena. Merezi duzue batez ere zuetako bat alkate izatea, zuekin egunero ibiliko den pertsona bat, eta elitearen aurrean kikilduko ez den bat, ezer ezbaitiegu zor eliteari. Eta egingo dugu. Maite duzuen Lazkao! Egingo dugu! Irrika, zirrika, zirika, birika, gerrika, irrika, zirrika, iparra, irrara, bizira, indarraz, biarra, zirara, konpartitxu.